nik uste dut lau errealitateen berri izan dugula, hiruk bat egin dute, batez ere bidean ja abiatuak direlako, eta hor batetik nik uste ikusi dela, ze aportazio edo ze onura ekartzen dizkion kantu improvisatuak hizkuntz gutxituari, ez? Batez hori ikusi da, eta gero bide nagusi bezala hezkuntza ikusi da, ez? Baliatzen dela, eta hori dela kanal nagusia, hezkuntza arautua, eta baita ere informala, izan daitekeela, Obradoiroak Galizian, edo Bertso eskolak, edo Korranda eskolak, Kataluniak, eta bar. Eta gero hor beharra da, Galeseko errealitatea oraindikan bide hortan abiatu gabe dago, baina bueno, jaso ditugu berri txiki batzuk, eta seguraski on egingo zien beste errealitateetan ze bide abiatua den ikustea ideak eramateko beraien etxera.